Lekitxoko irlako ondaria babesteko eta balizuan ipintzeko proiektua onartu dau udalak. Gababus zerbitzua eskainiko da Lea Artibai eskualdeko herrizetan. Madama Butterfly operia ikusteko urteri antolatu dau udalak. Mendi martxan izena emoteko askan eguna maiatzen 11an izango da. Pixkanaka udabarriko girua nagusituko da. Arantzadi elkartiak prestatutako proiektua Atabaka elkartien laguntziagaz ontzat emon dau Lekitxoko udalak. Proiektuen helburua Garraitz irlako gune arkeologikoak intxartu, babestu eta balizuan ipintxia da. Eusko Jaurlaritzak 2019 urtean Lekitxoko Irla Parke Arkeologiko moduan izendatu eban, bertan dagozen gune arkeologiko garrantzitsuen gaitxek. San Nikolas edo Garraitz moduan ezagutzen dugun irliak Lekitxoko leku esanguratsuenetako bat izatiaz gain, balore historiko handiza dauko. Bertan, oindala mende askotako elementuak topa dira eta ondare hori babesteko asmoz, irla balizuan ipintzeko proiektua idatzi da. 2011an sortu gendun alkartea, ondare historikon aldekue. 2011an. 2014an ja, izlien sartu ginen, Arantzadin eskutik, arkeologo lantaldeaz, eta 2019an lortu gendun izendatzea parke arkeologikoa. Euskal Herriko lehengo eta bakarra. Gaur, 2022an ja onartu jau egonkortuteko proiektua, bebain gendun txosten botanikoa, eta aurten bizita gidatuek antolatuko dauz. Egonkortuteko proiektua bereiztu egiten dut gunek sartzeko moduen dauzenak, gotorlekuek eta konbentuen inguruen, eta beste batzuk ezin sartu izan da. Proiektua itxeko udalak 200.000 euro bideratu biharko ditu eta lanak 2 fasetan eitxia aurre ikusten da. Normaltasun egoerara buelta inda, udabarri eta uda honetan, eskualdeko herrizetako jaizak berreskuratuko dira. Eta horregaz batera, asko izango dira beste herrizetako giruaz gozatzera joango dizenak. Bidaia horrek segurtasunez eitzen dirazela ziurtatzeko, Lea Artibai eta Lea Ibarrako amankomunazguak Gababus zerbitzua ipiniko dabe martxan. Holan, automobila hartu barik, eskualdeko herrizetako jaizetara joan eta bertatik bueltateko aukeri emongo da. Udalerrizetako 16 urtetik gorakuak zerbitzu honetaz baliatzeko aukeri eukiko dabe. Tiketak Lekitxoko kulturretxian egongo dira eskuragarri 3 euroren trukian, eta bueltako autobusak goizaldeko 3etan eta 5etan izango dira. Artien arlo desberdinak herritxarrengana hurbiltzeko asmoz, Lekitxoko udala eta Bilboko Abaoren eskutik operia presizo txikinean ikusteko aukeri emongo jake barriro be Lekitxarrari. Oingonetan, Madama Butterfly opera ezaguna ikusi ahal izango dugu. Bertan, maitxasuna eta tragedian hastako da bezen historizua kontako jaku Japoniako geixa baten eta Estatu Batuetako marine baten artekua hain zuzen be. Sarreria eta garraizua 50 euroren trukian eskuratu halko da kulturretxian arratzalde izena monda. Askan eguna maiatzen 19 izango da. Autobusa maiatzen 28an arratzaldeko 5etan urtengo da mandaskatik. Emon izena eta zatoz operiaz gozatzera. Lekitxoko mendimartxia maiatzen 14an ospatuko da eta urtero moduan 100 pertsonak parte hartuko dabe 2 ibilbidietan. Alde batetik, bide luziak 22 kilometro eukiko ditu eta plazatik urten eta gero itxasargiza, talaizia, otoio mendiza, kurtzia, oleta eta mendixa pasako ditu. Urteria goizeko 8etan izango da. Ibilbide laburra bere aldetik
goizeko 10 hasiko da eta guztira 10 kilometroko luzeria eukiko dau. Plazatik hasitza Lea ibilbidia jarraitzuko dau, Mendixara ion eta barriro Lekitxora bueltako da. Gogoratu izena emoteko askan eguna maiatzen 11 dala. Emon izena lekitxo.eus orrialdean edo kiroldegiko lehiatilan. ¿Quién decía que era mejor Las Vegas? Es maravilloso, es un sueño, es que está lleno de agua. Vamos a comernos Venecia. ¡Por Venecia! Venezia frenia. Hamarkada askotan, Venezia pixkanaka itzaltzen joan da turisten erruz. Veneziarrek beren hiria pixkanaka hiltzen ari dela ikusita, inbasio hori geldiaraztea erabakiko dute, taldean antolatuz eta beren biziraupen zena askatuz. Hala ere, egoera hori ezagutzen ez duten turista espainiarrak Veneziara doaz ondo pasatzeko asmoz. Baina, ara iritsitakoan, beren bizitzengatik borrokatu beharko dute. No tiene nada que temer, nosotros cuidaremos de usted. ¡Déjame verlo! ¡Es tiempo de vender! Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur odeizak pilatu dira, batez be arratzaldian itsasotik be odeizak sartu dira zelako. Temperatura maksimuak apur bat igo dira. Bizar odeiguniakin jarraitzuko dugu. Eguerdi inguruan iparraldeko haizia nagusitzuko da, baina suabe ibiliko da. Temperatura maksimuak beste pixka bat igoko dira. Zapatuan be odeizen odeigune batzuk agertuko dira. Goizian haizia aldakor eta ahul ibiliko da, eta arratzaldian iparraldekua nagusitzuko da. Eguneko temperaturak apur bat gehiago igoko dira. Domekan, zeruan goi odeizak urdinguniakin tartekatuko dira, baina orokorrian giro argia espero da. Haizia aldakor, goizian hegoaldetik eta arratzaldian iparraldekua nagusitzuko da. Temperatura maksimuak gradu bat igoko dira. Hurrengo astean pixkanaka udabarriko girua nagusitzuko da. Beste barik, Iñaki Garabilen Marierrotako argazki ederronekin agurtzen gara. Asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.